The Lost Interview. Egia alda, purun atzetik emoztetxu zula eskazalak, hoi egia alda? Hanketako eskazalak oso arriskutsuak izan daitezke. Bata bestia baino luzio ez ba ikusten mintzat. Bestalde, luzatzen uzten badituk, eta handitzen eta loditzen, honean iristen jokoak, bakupeta berdintzeko peligro bakak, ez? Enekin arte martzialetan sartzen zela podologia, noiztik ez dituk mozten eskazalak egitakoak. Utzidak pentsatzen... Sekula ez. Baina baltzizketan baziok esaera zahar bat, utzi azkazala luze eta jangoek gasna merke-merke. Arte martzialen kontu guztia, trakipolan poletia gehatzeak minio, gehanean inberdek. Nik melilan inin solda euska eta bai emateken iskila kupeta berdin dut, zat, berdin denak. Zer esatek isasua? Nahi zigutxo barrabilak ikusizkea serre jartzen naiz, Eta komunia inez badake hostia jasokoek. Leheneko heldu ingo nizuke. Monetako pixka markatu. Badaki jotzen ez denak enia. Txai! Ja! Buen rollo! Eta orduan geldituko nintzake, zure gorpuz odol jarioan hasten denean. Bueno, eman tartetxo bat kaka egin naizela gainean. Oantxe bueltatuko gea.